Euskal Herriko kazetarien elitarekin bilduko gara gaurkoan. Euskal kultura eta jendarteko 100 gora lagun bilduko dira gaur Usurbilgo atzega jauregiak. Euskal Herrian ezaguna diren pertsonekin egingo dugu topo. Orduan, goazen ikustera nor dagoen bertan. Euskal komunikabide bat? Argia. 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 Argia, zelan ez. Sare sozial bat? Twitter. Mastodon. Batez. Ze gaitzi. Bueno, barrura begira gustorago bizi naizelako. Baina ja ni 1976koa naiz. Baina bat esatekotan bat. Instagram. Orduan baten bat bada. Bueno, zerbait esatekotan. Baina gabe ere nahiago. Gabe hobeto bizi leikegu. Bai. Ez zaizkit asko gustatzen. Beraz Instagram esango dut, baina ez zaizkit asko gustatzen. Batua edo euskalki bat? Batua. Segun zertarako. Esan inbizu bat? Bizitzan euskalkia publikoki batua. Segun zertarako. Ez da erreza hau, Bat aukeratu bida. Leku formaletarako batua. Eta euskalkizetatik zein nahiago? Ez daukat filia berezirik. Bat esan bizu. Deba Ibarrekoa. Euskalkiak beti. Da zein euskalki? Bizkaiera kriston katxonda jartzen hau. Euskal abeslari bat? Inés Osinaga. Idoia Surmendi. Izaro. Anari. Euskal aktore bat? Aitziber, Kimobrein dakatuztet Garmendia dala. Goran barre librea, Aitziber. Bildurra handia ematei, konkorba dauka, hola dromedarioak bezala. Zein tik-tak. Zate gurritzen. Eneko Sagardoi. Edurne Azkarate. Ernai edo GKS. Telebista, irrati edo egunkari? Irratia. Egunkaria. Egunkaria. Zer behar du zuretzako euskal komunitateak? Gehiago, esparru gehiago konkistatu, guk adibidez minbiziari buruz hitz egiten dugu gure podcastean, eta diagnostikatu ziatenean, euskeraz apenas zegon ezer. Ez elkarrizketa bat ikusteko, ez ikusentzunekoik, liburuak ere oso gutxi, hori, konkistatu esparru berriak. Saretzea eta elkar indartzea. Parranda bat? Zelik, La moscorra borroka.